Argiaren podcastak. Bai, Justo Martina. Emakume latza, eh? Bai. Utesa bisita ez da? Bai, hemen da. Aixo ba. Bai, polilla, eh? Martina, ba, ni jarren nion, ba, hori da seinale bat. No, ya, ya. Eta esarra jakin gabe hori, eh? Martina jarren nion, ez da bai. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Haupa denoi, egon harrian gaitu zuen, beste behin, gaur kontan kostaldera gerturatu gara, itxasoa ikustera, eta dakigunez euskaldunak urte askoz ibili dira itxasoan, urte askoz izan da beraien ogibide, baina, bueno, arrantzua egiesan gutxitzen dijoanez, eta arrantzaleko burua, ba, geroz eta gutxi gabe itxasoan. Alare, badira oraindik itxasote bizi direnak, eta gaur kontan Manuela itxasoan ziretorri gara, Manuela Jauregi ezagutzera, Manuela itxasote bizi da, Olagarro harrapatzeaz gain, eguneko arraia ere harrapatzen du, eta lehen ere erakutsi zigun Leo Belaustegik beste egonariako saio batean, ea arraindigetako arraian nondik etorria den, nola harrapatu den, baina bueno, gaurko honetan Manuela emango dio hitza, eta beak azalduko dugu, guaino behio dakinez. Eguno Manuela. Eguno Arbatin. Bueno, Manuela, eta zuri, itxasoagiko lotura hau, Olagarro harrapatze hau, nondi atorkizu edo? Bueno, hau proiektu hau indala 25 urte hasi genuen, ni eta nere senarrak. Beak beti izan du itxasoko grina hori, gustatzen zaio arrantza, arrantza mundua. Eta, bueno, ingenun barko txiki bat, hau barko hau itxasontzi hau handiagoa da. Txiki bat egin hasi ginean bilok, ba, bertan ba, da giro arrantza girua, restaurante honak, kokatuta gaude leku estrategiko batean, eta bueno, bizimodua atatzeko modu, ba, leongea ba, bilok, esku-sesku ba, lanian, eta gustatzen zaigu mundu hau. Itxasontzi honek, baina Manuela izena du, izena edo nundi ator, ba, Manuela? Bai, izena hori jarri ginu neramonan hori minez, neramona basarritarra izan zan, emakume langile, eta bere oromenez, ba, bueno, nik bere izena badut, eta oain itxasontziak ere bere izena du. Erki, erki. Bueno, zuek eguneko arraia harrapatzen dizue, eta oain arte egia esan, Olagarro ere bai. Olagarro arrantzua, gutxitzen doalare lehen aipatu jazu, elkarrizketan, nola joa Olagarro arrantzua? Bai, guk gure oinarri izan da, Olarrua eta Amuko arraiakin indeu lana azkeneko 20 urteetan. Olarrua otarretan harrapatzen den teknika bada, hemen gertuko bertan arroketako arrantza da, eguneko arrantza, eta orain udara hasieran eta udazkeneko arrantza izan da. Eta, bueno, konturatu gea, ba, urteaz urtez ba, gutxitzen jundala, ez dakigu zergatik, zerbait gertatzen da itxasuan, noski da. Eta ba, horren arabera, ba, teknik aldatu berri izan dugu, arrantza, eguneko arrantza egiteko. Bueno, eta lehen esan dugu, Olagarroa, azken apreziatu azala lehen, gehiago harrapatzala, gaur egun ere apreziatua da. Nundi dator ba, gaur egun harrapatzean Olagarroi? Bai, Olarroa hemen ez da euki ohitura jateko. Eta gu hasi ginen da bertako Olarroa egia esan estimazio handia eduki du. Bueno, gure harrapatzen dugun porcentajea oso txikia izan da eta hemen ba, kokatu deu leku oso zehazten ba, inguruko restaurante eta bertako produktu lokala eroste du nago. Eta gero konsumua egia esan ba, handitu inda urteekin oso estimatua da, baina bueno, hemen konsumitzen den Olagarro gehiena kanpotik dator. Marrokos, Atlantiko edo bueno, kanpotikan. Bertan ez talako sartzen edo ez talako? Ez, bertan Olagarro gutxi dago, gutxi dedikatu geha horta, eta guan ja ba, batez esango nuke. Ordu nik ustean ezin zaz, itxasoare aldatu da. Lehen, oin dela hogei urte zen itxasoa eta gaur egungoa ez da berdina, eta ze aldaketa ikuste duzu itxasun edo? Bueno, aldatu da ikaragarri. Nik egin bat nabarmena izan da 5 urtetik honea itxasok eukidun aldaketa.
Bueno, nien ez biologoa, naiz ez dakit tema horietan, baina guk ikuste duguna da, ba, aldaketa bat ondala urakin. Ez dakigu nundi doan arazoa, baina arazo badagoela eta latza, bai. Horruzten dut. Arrantzala ere aldatuko zen, beraz, azken urteotan. Bai, arrantzalia, bai, azkenian gutxieko hori iteu, ba, ez, jendia dia ez dago arrantzako prest. Da, ikuspuntua aldatu inda, gutxiago, arrantza gutxia dago, ez dago aldaketa generazionala, ikuspuntua arrantzaliana ja aldatu inda, erabat. Eta, ba, gut, pixkanaka, ba, desagartzen jungo geha. Arrantza ontzi txikiak esan duzu, bai. Asko aiala jeisten, hoi nola aikoa edo? Bai, ba, jendia da jubilatzen, ben itxasuan lehen osio jubilatzea, porque bizimogua gogorra da, eta pertsonare bai, gastatu itea, eta ikusten nahi geha, ba, atzetik ez da torrela inor, eta alde batetik ez dago arrantzik, eta bestetik ez dago inor nahi duna hori jarraitu. Engo balitzake arrantza ona, ba, bat emata animatuko litzake, baino egoera honekin normala da inorrez animatzea jarraitzen. Ja, piskat egoera helduz ere bai, lehen esan duzu, Manuel Alagarro itxasontzia, egunero ateratzala, gaur egun, gutxi bateratzea ere aipatu jazu. Bai, ba, oain erabakile hartu du, ba, astean irutan erten, bost egunetikan, ba, eta bi egun hori egititugu, ba, lehorrian lanak, ba, sariak josi, otarra konpondu, bueno, lanak itxasontziak asko ditu. Eta ez digu konpensatzen egunero ertetzia, porque gasoila, gastuak asko ilotzen dira eta bueno, murriztu merdia eta bueno, segurua jun hiru egunetan eta horrekin ba aurre jarraitu. Gero esan duzu bai, lehen bueno, azkenen iei aportun saltza larrai gehiena, gaur egun jatetxe eta bidiratuta dijola, nola ikuste duzu salmenta aldertikan? Eguneroko kontsumoi aldatu da jendeana? Bai, asko, leno bere garaian, ba, arraia iritze zana enportura, ba, portuan bertan saltze zan, ohitura zeon, ba, inguruko jendea gerturatze zan, eta eguneko arrai freskua, ba, bertan saltze zan. Bueno, oain, ba, arazo asko daude gauza horiek egiteko, ba, lizentziak, sanidadiak, ba, permisuak, eta hori, ba, odianak desagertu india, ez dago aukerik hori iteko. Orduan, ba, direkto, ba, aukera da, ba, restaurante eta saltzea eta ez da txarra beha ere, noski. Bueno, azkenen lehengo ohituretara bueltatzea zail da honez, baina ohitura berrito egokitu beharko dugu, ikustean ez behintzat, eta bisitari egokitzei eskatzei egu anekdota bat edo kontatzeko. Zuk ere seguro jasontzi honetan asko dugu duzula, bakarren bat kontatuko bazen egu. Bai, bueno, anekdotak azkenean egunero gertetetze eskizu, porque egunero gauza desberdina gertetzea, ba, ba, otar batian olarro gigante bat, ba, anki gabe, Nekora edo, sortzi hanka eta hiru bihotz. Hiru bihotz, bai, oso arrain berezia da. Eta hanka ega betortzi hori, bere zergaikia hola jaiotzei elako edo? Ba, ez, porque otar berdinean nekorak eta sartzen dira eta haiek, ba, hanka moztei. Bai, eta alkar jateia. Bai. Berriz jaiotzei hori, gero? Bai. Ah, ondo. Bueno, gero bisitaria eskatzea tokikutxun bat edo zerbait erakusteko, ez dakit aukera guko egun, hemen... Bai, bueno, nik nire leku, eguneroko lekua dut lonja. Lonjan dazkat nire lanbide tresnak, otarrak, sariak, arraina jartzeko lekuak, eta nire txokua nahi baduzue ikustea joten, ja. Aukera bali mago ikusteko, no? Noski baiet. Bale, ba. Hemen sonda ba. Hozen ba. Bueno, Manuela, iritsi gara zure toki kulturen edo gustokona. Bai. Azaldu duzu, hemen zer egiten duzuen edo? Ba, hemen gordetzen ditugu leno izan gean itxasontzia Manuelak bikeko tresna guztiak, bere laneko tresna, ba, otarrak, olartoko otarrak horiek izango litzake. Ezkerrek horiek. Bai, horiek guk ite ditugu, barakabanaka, josi, konpondu, abek izango litzake mariskotako ez ditugu erabiltzen orain, baina bueno, jasota dazkagu esparen, geho sariak, konpontzen ditugu. Sari hau, momentu enten, konpontzen edo aizetan. Hori da, ia konpontzen saria, armatzen,
eta txukuntzen ba arrantzarako. Noizateako da berriz arrantza? Ba, pentsatzez ba bi hiru egunetan berriro uretan izangoa, bai. Gero dazkagu lokarriak eta hainbat, bueno, behar ditugu tresneri guztiak, pila bat berdia azkenean. Bai, lehen esan jazu gorde bai, bazaukezula gauza berezi bat, bai, posilean ikustean. Bai, bida, hau olarrota ibiltzen degun otar bada, lehenokua, egurrezkoa, nik kariño handia diot, porque guan ja ez ditugu erabiltzen abek. Oso arrantzalia dia, egurrakin beti izan dute arrantzaleo dela, baina bueno, ez ditugu orain erabiltzen abek. Tolagarro, gainetik sartu. Hori da, hemen sartzen da karnata, boltsetxo hontan, sartzen da karnata. Markatu euskagitu zenoia, karnata zer da? Bueno, zebo zatea erderaz, arrai pixka sartzi dugu, edo, buruak edo txitsarrua, o sardina, o daona, eta gero olagarrua barrua sartzen da, eta ez du... Ezin du atera. Ezin du atera, bai, eta abedia... Kuriosuak, ez da? Bai, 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 ikusi gabe nozken. Bai. Eskerrik asko Manuela, zu etxoko berezia berak usteatik an. Guk ebako zerbait, zutzako, aurreko atalen amiluin izan ginen, behien proiektu ezagutzen, ba, azkenen kolektiboki hartu duten baserri bat, eta behaiek eman digue, behaien kuadernoa, zutzako. Ze polita. Eta... Mi esker. Bai, eskerrik asko zuri. Zuei. Eta honekin entzule, beste gabe, ba, hausi izan da nire azkeneko saioa, eta argia.eusen, ikusteko aukera egiko zue, edo bizi baratzean, saioa, eta beste gabe, urren arte.